Zein ederrazago zen esan daitzak ere zuretzat ditut handik aurrera gorputzak berak ezin da gustu Oreka mantendu aurkitu, sentitu, lasaitu, zoratu ezin kendu Gero buruan garatzen doazkenean Bihotzean dut koloren artean beti iluna Abestiak mila zure isiltasuna Zure begietako ispilu aurrean Neure bihotza biluzten da Ametsak zurekin kumplitu egin barik Gauetako izarren artean nagoni Maitasun uretan, itotan intzanean Zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua Beti okerra aukeratzeak kalteak Ere baditu errealitatea ezin bizita metxak Ezin kumplitu, azaldu, jarraitu, geratu, bukatu Esanak ditu Mundua eta denbora nire aurrean orain Gelditu albanitu Erakutsi ez da bena bizitza ontan Mila bider jo dut ormaren kontra Izan nintzen ekarrarekin izketan Zure elbidea eman zitan Ametsak zurekin kumplitu egin barik Gauetako izarren artean nagoni Maitasun uretan, itotan intzanean Zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua Ametsak zurekin kumplitu egin barik Gauetako izarren artean nagoni Maitasun uretan, itotan intzanean Zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua Mikel Urdangari. Eskerrik asko. Zagola jokatuko dutenak, Kostape, Ibaika, Kaiku eta Getari. Emakume absolutotan jokatuko dutenak, lau daude aurkeztuak, beraz, ez da kanporaketarik izan, Zumaia, Orio, Kostape eta Ibaika. Lau horiek izango dira bihar hemen emakumezko absolutuetan. Hona hemen lehen ziabugako denbora. 3. Zierbenak 3:29, 3:29, Kostapek 3:26, 3:26, Kaikuk 3:22, 3:22,
Un segundo. Lehen ziabogan, denborarik onena Kaikuk, 3:22. Ondoren Bermeo, 3:23, 3:23. 3:22 Kaiku, 3:23 Bermeo. Ondoren, Hondarribia eta Kostape, 3:26, 3:26 Bia Berdin. Eta bosgarren Zierbana, 3:29, 3:29. Y Bermeo solo a 2. Este sí hago, venga, ya va, Miguel. Juan José y nada más. Venga, Nika, Kaikukin hor gaute ez, hor gaude Kaikukin, venga. Ona, hendi, ona. Oso ondo aterila. Oso ona, Nika. Sí. Ya. ¿Ha salido mejor esto? Ona hemen bigarren ziabogako denbora. Denbora onena Kaiku, 6 minutu 43 segundu, 6:43. Ondoren Bermeo, 6:46, 6:46. 3 segundutara. Ondoren Kostape eta Hondarribi denbora berdinean, bai lehen ziabogan, bai bigarren ziabogan. 6:49, 6:49. Eta bosgarren Zierbena, 6:51, 6:51. Esaiozu euriari berriz ez jantzeko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na
eusten nauen soka zara, eitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena, na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zuk itxu zaudet bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra, nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Na, na, na. Na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Hirugarren ziaboan, Kaiku, Amar, Hogeita Zor, 10-28, Kontate, Amar, Hogeita Amabi, 10-32, lau segundutara. Zierbena, Amar, Hogeita Amabo, 10-35, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra, nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Na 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 Hirugarren ziaboako denbora. Denbora honena, denbora honena, Bermeo, Amar, Hogeita 6, 10-26, tiempo de Bermeo en la tercera ciaboga. Ondoren, Kaiku, Amar, Hogeita 10-28, segundo mejor tiempo en la tercera ciaboga. Konstante, Amar, Hogeita Amabi, 10-32. Zierbena, laugarren denbora honena, 10-35. Eta Hondarribia, 10-37. Amar, Hogeita Amazazpi. Venga, cierra. Seireun urte inguru kostaldean zen gertatu, itsas gizon zahar batek behintzat hala zidan kontatu, enbatitzela gaztelugatzen, untzi eder bat zuen hondatzen, euskaldunontzat barruan altxora handia zekartzen. Igazudako goiz batez, eguzkiaren lehen printzez, jo nuen itxas barrena, bihotza dardara eginez, murgildu nintzen ur gardenetan,
sartu ongiare haitzetan. Han zegoen tinkaturik gorondioa estali. Normal. Estos conservan hasta jugando. Denbora honena, Bermeo, Amar, hogeita 6, 10-26 tiempo de Bermeo en la tercera ciaboga. Ondoren, Kaiku, Amar, hogeita 10-28, segundo mejor tiempo en la tercera ciaboga. Kostape, Amar, hogeita 10-32. Ondarbin aurretik. Zierbena laugarren denbora honena 10-35 eta Hondarribia 10-37, Amar, hogeita 17. Ona hemen sorpresa. Denbora. Eta bihar jokatuko duten Laura. Lehen bizi Bermeo, 13:46, 13 minutos, 46 segundos, 99 centésimas tiempo de Bermeo. 13:46-99. A continuación, Kaiku, Amairu, Berrogeta Zazpi, Hogeita Bederatzi. 13:47-29. Hirugarren, Kostape, Amairu, Berrogeta Zazpi, Hirurogeta Hamabost. 13:47-75. Laugarren denbora honena, Zierbena, Amairu, Berrogeta Hamalau, Hogeita Hamasei. 13:54-36. Eta bosgarrena Hondarribia, Hamalau, 0 Berrogeta Hamasei. 14:01-56. Beraz, gizonezko seniorren Euskadiko trainerien txapelketa jokatuko dutenak Bermeo, Kaiku, Kostape eta Zierbena. Juveniletan, badakizue, Kostape, Ibaika, Kaiku eta Getaria. Aurretik juveniletan konsolazioa jokatuko da. Beraz, bihar 11:00-tik aurrera, lehendabizi konsolazioa jokatuko da juvenil mailan, parte hartuko dutenak Zierbena, Deusto, Izuntza eta Zarautz. Kanpoan geldituko dira Ondarroa eta Elantxobe. Emakume absolutoetan jokatuko dutenak Zumaia, Orio, Kostape eta Ibaika. Eta gizonezko seniorretan berriz, esan dudan bezala, Bermeo, Kaiku, Kostape eta Zierbena. Bihar goizeko 11:00-tik aurrera.